Umea, liluraturik zaien basoan barna, amatxiren besotik lasten zen bitartean. Basoak beti sentimetru kontratzarriak sortu izan zizkion. Ezin zuen uketu, batzuten, beldurre sumetzen zuela arat baterakoan. Haizeak mugiarazten zituen zuhaitzadarrek, mamu itxure hartzen zutelako arratsaren iluntasunean. Baina bertzetik, erakargarri egiten zitzaizkion, ametsetan, basoko pertsonai imaginarioaiekin sortzen zituen istorioak. Bertako pagoek, bertako gaztainondoek, gizaki itxura hartzen zuten istorioiek. Egun hartan, amatxekin gantzen baso bat. Zuhaitzaien dotoreziak aspalditik xundituta zeukaten. Hain haundiek, hain senduak, lurrei errotuek, lurrarekin bat eginak. Ta, bapatean, aspaldian bueltaka zuen galdin modura luzatu zion. Amatxi, guk ere sustraiak alditugu zuhaitzek bezala. Galdera haitu eta harritu egiten zen amatxi. Maiz aski mintzatu zen baso hartaz bere bilobakin. Baina ordu hartaino, ez zion alako galdin modurik egin. Bai, guk ere baditugu sustraiak, bai. Naiz eta honitzetan ez dauden bistan, zuhaitzetako erroak bezala. Baina gure sustraiak, gure ingurua urte luzetan zehar elikatu duten gertakizunak dira. Eta gertakizunak izan dituzten personak. Aldekoak eta kontrakoak. Gozagarriak zein mingarriak. Poztasunak nola tragedia. Ta sustrai horiek dira gu osatuko gaituztenak. Nondik gatozen jakiteak, eranen baitigu norat bazin. Eta zeinek dire gure sustraiak, amatxi? Oh,
610. urtea zen. Inkisizioa zen agintari gure lurretan. Hark erabakitzen zuen, zer zen xuxena eta zer okerra. Zer zen normatiboa eta zer salbuespena. Gehiago niken, hark erabakitzen zuen, nork merezi zuen bizirik segitzea eta nork ez. Eta sutan hiltzera kondenatu zituzten emakume haiek. Ustez, deabruak gurtzeko, Zugarramurdiko lezeetan prestaturiko bestetan parte hartu izanaren akusaziopean. Akelarre izenarekin egin ziren ezagun. Ospakizun haietan bertan parte hartzen zutena. Ez ziren garai moral inkisitorialeko eredu egokia. Ez ziren ezarritako ordenaren gatibu. Ez ziren sistemaren korse estuan sartzen. Baina, emazteki haiek nahi zuten bakarra beste egin eta ongi pastu. Dantza egiten zuten, eran egiten zuten, baimentzen ez zitzaien urain zuzen ere. Emakume bereziak ziren, azkarrak, aztiak, petrikilloak, sendabelarretan adituak. Botereak aur nahi zituen arren, barrideek laguntza eskatu eta zeukaten jakinduria jendea sentatzeko erabiltzen zuten. Botere ezarraren kontra goratzen ziren, sistemaren kontra, askatasunaren izenean lehendabizi, provokazio asmoz ondotik. Horregatik hil zituzten, ez sorginak zirelako, askeak eta aldunak zirelako baizik. Beldurrik ez zuten emakumeen beldur ziren. 1610. urtea zen, hain urrun eta hain hurbil. La
lanean batu zen. Egune, zurgindeian lanean postu ondotik, berriz ere lanean segituko zuen. Altxapeko lanean kasu zuten. Garaiak eta egoerak hala bulukatute, beharrak deskantsuarik gox iten zion aldi oro. Gerra ondotik, miserien hausitu zen baztanen eta inguruetan. Gerra garaian, fasismoa barraiatu zen neurri berberean. Itzordura terorez ailegatu zen. Ez baitzen komenigarrien, egoerak berezko zuen urduritasuna areagotzea. Fardela bizkar gainera bota eta kopetakoarekin eutsiz martxan abiatu zen. Egun hartako zama, edari alkoholdunen botilen multzoa zela iduri zuen. Whiskie, ajarra, txampaina... 30 kilo inguruko zama astune bezain auskorra. Maiz aski pentsatzen zuen, botila horietako bati emandako tragoiska batek, bere giarrakituak suspertuko zituela. Baina, fardelarrengatik ordainduko zizkioten 50 pesetak zituen buruan. Baserrien zein lagungarri. Eta bidea jarraitu zuen. Urrunean, tiro hotsak eta alto la Guardia Civil aditzen zituen. Nio, sortea nire aldezio gaur, pentsatu zuen bere baiten. Jakinik, oiuka zebiltzen berdez jantzitako guardiaiek ere, gaulanaren parte eta onuradun zirela. Azkeneko fardela, Salaberriko bordan utzi eta arratsaren isiltasunean desagertu zen. Gaurko indiet, pentsatuko zuen. Ondoko egunetan, kobrez, nikelez, nailonez eta errodamenduz betetako fardelak bere zain izanen zituela atzendu gabe. Eta berriz ere, gaueko iluntasune edukiko zuen gidari gisa. Iluntasun horrek bidea argituko zionaren itxaropenez.
Etzen amesten zuten bizimoduen, baina egoerak ez zuen bertzelako aukeraik eskaintzen. Etxean hau haunitz eta jaki gutxi. Aurrida unitzeko familiek, baserri utzi eta mundu ez ezagun batean murgiltzera behartzen. Ez ziren lemizko baztandarrak izan, ez da azkenak ere. Bidaia haste hartzen, eta geltokien Ameriketako estatu batuak. Gehienak Kaliforniak editu ziren. Bazen Nevadara hurbildu zenik ere, baita Idahora ere, han gehienak bizkaitarrak izan arren. Estatu batuetan, bazekiten, eskualdunak haziendakin ongi moldatzen zirela, eta hartzainlanerako hoberik ez zutela arpatiko. Eskualerrien ere, baserriko eskulanetan ohitutako jendea zen, zaildua, saietue, zintzua. Baina, gure etzen eskualerrien, gure etzen baztan. Hartzaintza berez gogorra da, eta hango baldintzekin gogorra goiniken. Ardi gutxirekin lan egitera ohituek 2100 bururen kargo egitera heldu zitekeen bat. Uden Berros Argori, neuen berriz Kristo Normak. Hilebeteak bakarrik egotera behartuek. Tala ere, gogorrena, herrimina, familien, laune, gorputza han, baino gure hemen. Lan egitera ganak ziren, eta etxioten lan nahi beldur. Gehienen helburue, dirua egin, diru ure etxele igorri, eta altzelaik baztanera bueltan itzultzea. Haunitzek lortu zuten helburua betetzea. Baina bizitzak itzulinguru haunitz ematen du, eta zenbaitek ez zuten bueltako biderik egin. Bere hartan segitu zuten, hainbertzen maite zuten herritik milaka kilometrotara. Halata guztiz, norbaitek, where are you from? Galdinez gero, etzazu bertze erantzunik espero. Ni, baztandarra.
Y he aquí que la España de Franco les ofrece a estos hombres la prevaricación, la dignidad que tenían perdida. Si volaron un puente, ahora lo reconstruyen. Si derribaron una casa, la levantan ahora. Sus días de prisioneros están consagrados al aprendizaje de unas labores que les convierten en seres útiles, redimiéndoles de su existencia de país. Y los que eran despojos humanos
deberán a España su regeneración. Lehenbizko aldia zen herriaren izena hitzen nuena, Irurita. Ni Toledoko Casarrubias del Monten sortue Ebroko batailan erori nintzen. Bizkarrian Mauser eskopeta eta Lebauztaian tiro bat nuela. Ezkabako San Cristobal espetxean urte bat pastu eta ona ekarri ninduten. Artesianoko kaskotik barna, Irurita eugirekin lotuko zuen karretera egitera. Baztan inguruan aritutako Batallón Disciplinario de Soldados Trabajadores número 12 delakoaren parte ginen 100 preso errepublikar hoietako bat nintzen ni. Inongo epaiketari gabe, bortxazko lanak egitera kondenatuak. Lau trapuztarrekin bestitu eta loietan lo egitera behartuak. Reketeak goizero etortzen zitzaizkigun iratzartzera. Ostiko eta kulata kolpe artean. Dena zen basakeri, dena zen irain, dena mespresu. Gu, raso ahuldue, iateko ia deus, ta zagona ala modukoa. Ondorioz, eritasune, zenbat tuberkulosi, tifus eta sarnakasu, zenbat hildako existitzen etzen mediku zaintzaren gatik. Bai, trabajadore deitzen gintuzten, baina ez ginen esklabuak bertzerik. Hiltzea nahi eta bizitzera kondenatuak. Baina, amildegi horren baitan, beti agertzen zen laguntzeko prest dagon iruitarren bat. Altxapeka, ilunpian, militarren mehatxuei aitzin egin eta ogizati bet, xistorra mutur bet, gasna puske bat. Beren etxetan sobranteik ez, baino zagon pixarra emateko borondatez. Infernuen berian, ere, norbaitek esku ematen aldatzule sinisturik. Ez baitako, elkartasuna geldiaraziko duen mugarik.
eskuetatik eskuetara tinkatu nahian. Zer lotzen gaituen galderari bueltaka, zerk mugitzen duen zer doa nora, zerk erakartzen duen nor, eta bapatean dantzatzen hasi gara. Pausoak aintzinera, pausoak atzera, sokaren puntan bi begi, batak aintzinera, bertzeak atzera. Bi begirada desberdin, iraganera, etorkizunera. Biak sokarik ateatuta, agian gure eskuekin, eskuak elkartuaz, soka bihurtzen garelako, soka gu geu garelako. Halakoak gara personak, guztia lotu beharra, guztiak lotu baitzan. Iraganeko tradizioak eta traizioak oraindik gurekin. Zergaitik, zertarako? Dantzan darraigu sokarekin, sokaren muturreko bi begiekin, beldurrak estaltzeko galderekin. Eskuetan daramagu soka, agian sokak garamatzagu, bera baino gehiago garelakoan. Sokak garamatza musika bukatu den arte, aitzinera eta atzera doazen pausuak gelditu diren arte. Soka eskuetatik askatu dugun arte. Eta ohartu, sokak lurrean ez duela begirik, ez duela deus betirako lotzen, aldatzen ari delako dena, aldatzen doalako ari baita dena. Soka lurrean dago, eta gu begira, eskuak libre, hankak libre, zer egin jakin gabe. Eta bapatean, ernatu naiz, mai gainean oharkabean, lo gelditu naizelako bazkalostean. Aitzinean dut platera, hutsa, betea zegoena. Ondoan, ogi papurrak, gaurkoak, atzokoak, errestoak, eta memoriaren arrastoak. Egunak ere, betetzen eta ustutzen ditugu, platerak bezala. Maiteagoak ditut gauak, zeruari begira, izarrei, egunak utzitako ogi papurrei. Guda zaharrak ahaztu eta mai gainean dantzan hasteko momentua da.
utsuneari begira batzen gara unitzetan. Utsune horrek adierazten baitu maitasunaren tamaina. Gure ondoan dauden pertsona guztiek osatzen gaituzte. Baina, tamalez, dagoeneko gure ondoan ez daudenek ere bai. Norgeztu pasan utxune baten sufrimenduaren marra. Norgeztu noizbait ondoan txenti erioren atzabarra. Bizi moduak ugari dira, baina bizitza bakarra. Egoak mozten zaizkigunean, nola ez galdu iparra. Negar malkoak ugarituta izozten da irrifarra. Gure bizitzen zurrunbiloan dagoen itsas labarra. Arrazoiketa eta sinismenen arteko alde neharra. Inik zaudela sinistu ezin eta onartu beharra. Galduta senti gaitezke kezkak eta beldurrak sortzean, baina puzleak forma hartzen du piezak berriro lotzean. Ta altxatzea derrigor denez, hankaz goiti eroitzean, irten bideak topa daitezke, buruk zelaia loitzean. Naizta nekea sumatzen dugun malagorak goitzean, gauak dakarren iluntasuna argia denez goizean. Mina zarago goxotasuna duguzutaz oroitzean, gogoratuko zaitugulako irribarre bakoitzean.
Izena galdetu nionean, eskua mugitzen hasi zen, eta hankak. Eskuak batak bertzea joaz, hankak lurra. Lurra gero eta zuloago, beherago, sustraitarantz. Zer zanpatzen dugun, zer ekontzen gaituen. Gainditu nahi zuenak harrapatu aldu. Horpegi bat alda orain, harresian. Arrizko irribarre biluzia. Harriak ez du begirik, eskapatutako balak ere ez. Etorri nahi zuen onart, inora ezin joalakoan. Lehen pausuan lurridorra, bigarrenean ere. Zoru beretik, zeru berak egunez. Katilu bat hauntz esne gauez. Abiatu nahi zuen, abia utzi nahi zuen. Osto eroriak ere, haizeak hausaz erabakitako lurra zapalduko du. Bideak ekarriko edo eramanen gaitu, norantzaren arabera. Baina, zein tokitara iritsiko garen axola aldu, helmuga gu geu garen enean. Izena galdetu nionean, Malakatumba erantzun zidan. Malakatumba. Ahotsez baino, eskuez eta hankez. Guztiak batera. Batera, norbere lurra zanpatuaz. Joango gara, etorriko gara. Baina beti, gorputz berberak eramango eta ekarriko gaitu. Beti, amalur berberak ekontuko gaitu. Batzuek, herriko aska konpontzean gertatutakoak oroituko zituzten egindako karrozaren bidez. Bertze batzuk berriz, kontrabando garaiko gertakizunak bizi berritu. Guardia Zibil eta kontrabandisten, zakur eta katoren arteko hilala biziko josteta. Edo, duela hamarkada batzuk, arropa garbitzera gaten ziren emazteki haien istorioak antzeztuko zituzten. Urte luzetan, anizen, kauzen, iruiten edo erratzun pastutakoak eta uztainan Elizondoko karriketan antzesten direnak. Kanpotarrendako erakusleio eta beriuntekoendako ispilu. Bizipenak mileka. Norberak
bere moduen sentitu eta gauzatzen dituenak. Ez dago bizitzeko modu bakarra, ez da sentitzeko ere. Baina baztandarren biltzarrak zerbait erakusten badu zera da. Gauza gehiago daudela elkartzen gaituztenak, banatzen gaituztenak baino. Horrengatik, eskutik elkar helduta atra gaitezen plazara. Batera eginez gero, geldi ezinak baikara. Umeak, erne aitu zituen amatxi kontatu zizkion historia guziek. Batzuten errifartxu. Bertzetan, ni gerrai ezin eutxiz. Beretako ez ezagunak ziren kontakizunak, arrotzak, baino berak bizi izan balitu bezala sentitu zituenak. Eta ulertu zuen amatxik errandako ura. Ikusten ez diren arren, naizten horberak personalki ez bizi, lehenagoko gertakizunek guztiok osatzen gaituztela. Ez dagoelako sustrairik gabe hasi daitekeen inor, hasi daitekeen ezer. Ta bapatean ezin egona nabaritu zuen, baso hartara bakarrik joaten zen aldiero, sumetzen zuena bezalakoa. Amatxi, horrek erran nahi du, aintzinera begiratu beharrean, beti gibelera begiratu behar izan dugula. Amatxi, ohartu zen, umeak bere babesa eskatzen zuela galdi modu horren bitartez. Eta ezti maitekiro eskutik hartu zuen. Bizitzaren bidea bakarrik eginen ez duela adierazi nahi balio bezala. Bire, iraganak guztiok osatzen gaitu. Gure sustrairik gabe, zer garen jakin gabe, ezinen dugulako aintzinerat egin.
Baina bidea egitea zuri dagokizu. Zaude lasai, ez izan beldurrik. Beti edukiko duzu maite zaituen jendearen konpainian. Beti izanen duzu gure babesa. Zure etorkizuna ez dago idatzien. Zure historioa zuk zerorrek idatziko duzu.